puntetan behazko lehiaketetara, bueno, hortako gehitu eskuen da apuntau ginen. Kriston Salmiente ingindun ganera, da ganera leheneko premio atara gindun Bizkaikoa. Gutxako da, azkenean gure beharrari importantzi emotea dago pozik horregaz premioagaz. Leko gu beste bat atarate igez azpen, hartxe igaztako 3. premioa Bizkaikoa. Da gutxako premioa baino da, eguneroko klientea gaztai erosten daurinak hori de gutxako premioa. Gaztai guzti saldutea eta gure apentsetan dotala mimoa gazitea gauzek, ez asko itea, gitxi itea da ondo itea. Guk lehen hau saltzean gindun esnea da gaztai egiten daroa da 3 urte. Da balorazioa hona zebitu jentea guzture dau, ondo saltzean dugu gaztaia da hori de importantea. Oin zelan dauen asuntoa inprentsuen igon ninde prentsu eta gero beste problema bateko handie otsoa gorbeien da aregazia ezin de aurreran zain.